Abrumauta bezala ere sentitu naiz, ez? Sensazio hori emoten dau, ez dozula horren beste egin. Ez daka sensazioa omentzeko ezer berezirik egin dutenik, azkenean egin ditudan gauzak, bihotzez izan dira eta nahiko errezak iruditzu jataz, ez behintzat horrela bereziki. Baina gero badaka sensazio bat, ze politxa, ez? Askotan gure buruari ez diogu hori baloratzen egindako gauza asko, eta benetan eskertu dut eta oso polita iruditu zait, hori sentitzea ere bai, ez? Egindako gauzak izan dutela alako pixu bat batzuentzat, adiezetakitxorentzat, noski, eta orduan omenaldi hori oso gustora hartzen dut egia esan. Konturatu gabe, urte pila baten, elkarrekin, elkarlan batean, ero moduren batean lotuta behintzat egon naizela. Eta gero, herri mailan, askotan komentatu daten eta kitxok egiten duena da, herri mailan egiten diren euskararen aldeko eta sustatzeko lanketak, ez? Eta behar bada aukera emon jende bateri, ez dakana horren beste aukera, euskaraz bizitzeko eta egoteko Eibarren bertan. Eta gero egia da, askotan, musikalki egin ditudan gauzen, islada ere egin duzue askotan, eta hori ere asko eskertzen da, egia da. Pentsatoten bakoitzean 25 urte daramatzugula honetan, ez naiz oso kontziente, azkenean bizitzarekin batera joaten egin zaren gauzak izan dira, ez? Badaukagu zerbait berezia lasterre ateratzeko eta guzti hori, baina horrendikan bukatzen ari gara, horrelako gure kutsuna den 25 urteko zerbait berezia, ez? Aurten eta aurreko urteetan, bai tokatu zaizkit azkenean, emakume gazteagoekin ere parte hartzea gauza ezberdinetan musikalki egin ditugunak, eta lakoetan bai entzun dut, ez? Behar bada erreferente kutsu hori, eroitz hori. Lehenengo beldurtu egiten hau, zeren erreferente ezaren norbera bere buruakin benaikoa daka. Baina aldi berean ere polita da, noski baiet, zatarra ez niot esango da nikan, hori, bakarrekan pizkat igual, bertigo pizkat bezala ematen dezta balan zeo zer, zuk egiten duzuna bihotzez egiten duzu, baina beste batzuk nola ikusten duten ez da gainerreza, eta gainera zure punto hori norarte ondo egin duzun ero gaizki hori kominat artean ipinita, ez da gainerreza ere. Baina oin nahiko garbi nun nagoen zer egin nahi dudan, eta gozatzen, batez ere gozatzen oso pertsonalki nik uste dut. Ibilbide guztienetan gauza asko alatu direla nigan, eta gaur egun nire buruakin pakiak bezala eginda ditut, eta emoten da, gauza batzuk, nola esan, demostratu ditu dela bezala, ez? Eta orduan da beste gozamendu maila bat. Eta egia esan, ez nuke askorik aldatuko. Azkenean ibilbidean bizitakoak ona eraman gaituzte, eta hori momentuan, ez da momentu txarra, ezike, ondo. Azken aldianetan, aukera izan dut Euskal Herriko emakume eta genero disidenteko musikari askokin egoteko eta gauza ezberdinak egiteko. Eta esan behar dut, dakatela referente asko momentuan inguruan, asko. Oso desberdinak, oso estilo ezberdinetakoak, eta baina sentiarazi didatenak badugula zerbait aman komunean eta badagoela hor lanketa handi bat. Eta hori oso polita da, eta guzti horiek ere erreferente bihurtu dira niretzat ere bai. Emakume bezala, noski, askoz gehiago kostatzen da gu plazaratzea. Zan nahi dut, egon beti egon gara hor, gauza desberdinak egiten. Bai teknikari, bai bestea, bai musikari, bai... askotan emoten du rola bakarrik handala, abeslari bezala, erorroko zer, ez? Hor gauza asko daude lantzeko ere, bai. Zer gertatzen da niretako, askoz ere zailagoa dela gu ikusaraztea. Urteetan egiten ari garen, nire sartuko naiz, lanketa bat dela, batez ere emakumeen lana ikustaraztea. Eta ikustea hor gaudela, eta gure lekua ere hor dagoela. Eta ez dela zure lekua behar dudala zuk niri emoteko, baizik eta nik nire lekua ere hor daukadala. 24 orduko momentu batean horren beste musikari elkartzea eta benetan hildo berdinetikan zerbait moduren batean edo egoera bat, ez pertsona batek konkretuki, baizik eta egoera bat salatzea. Eta nik uste dut hor dagoela benetan egon den indarra ero bentsat berria, ze orain arte ez da horren beste ikusi halako ezer. Talde ugari daude, emakume pila badaude gauza oso interesgarriak egiten, eta nik uste dut guzti horiei lekua ipini behar zaiela eta benetan ezagutu egin behar direla. Ze horiek ere izango dira gero gure txikien erreferente.
ez? Azkenean, erreferentea behar dituzte ere gure txikiek hortikan jarraitzeko, eta estilo desberdinetan eta modu desberdinetan. Alde batetik oso aberatsa ikusten dut, bai ikusten dut jende ugari gauza asko egiteko nahian eta gauza oso interesgarri pila bat daudela inguruan, eta gero ikusten dut betikoa, negozio punto horretan gutxi batzu bakarrik sartzen direla eta beste pila bat gelditzen direla beste modu alternatibo batean. Eta ez da txarra modu alternatibo batean, egongo balitz benetan zirkuito bat ondo montatuta gauza alternatiboentzat, benetan gauzak aurrera egiteko, ni horren bilan nabil pizkatxo bat, ez? Herriko festan eta horrela, ez? Guai dago taldea handiak ekartzea eta herriarentzako, nik uste dut kultura beti ondo dagoela herrian eta horretan gastatu egin behar duela udalak, baina egon behar lirateke ere, leku ero txoko desberdinak, aukera alternatiboagoak eta pixkat xumeagoa baldin badera ere, baina jendearentzat ere egoteko, ez? Jende horreri ere aukera emateko eta guk ere, entzule bezala ere hori jasotzeko. Hori izango zen nire ametsa.